automatikoki funtzionatzen duen negutegi baten garapena. Automatikoki funtziona zezaken negutegi bat eskatu ziguten. Horretarako, 1000 bat erabiliz, lehenik eta behin grafket bat sortu genuen prozesuen funtzionamendua azaltzeko, eta ondoren programa nagusia garatu genuen, non sistema automatikoaren eragiketa gehienak gertatzen diren. Temperatura kontrolatzeko 100 zentzore bat dugu. Zentzore honek, inbernaderoaren barruko temperatura neurtzen du uneoro. Temperatura 40 gradutik gorakoa bada, haizagailua automatikoki aktibatuko da. Temperatura 20 gradutik bera jaisten bada, argiaren bidezko beroketa aktibatuko da, pik konpak baten bidez kontrolatua. Gainera, zurizkuntzan garatutako programa batek bataz besteko temperatura kalkulatzen du etengabe, aldaketa bortitzak ekiditeko eta sistema egonkortasun handiagoz kontrolatzeko. Bestalde, ezetasun zentzore batek inbernaderoaren barneko ezetasuna neurtzen du. Ezetasunak aurrez ezarritako muga bat gainditzen badu, elektrobalbula bat irekitzen da, automatikoki ura askatzeko eta giroa egokitzeko. Sistema guztia automatikoki dabilen arren eskuzko kontrola ere posible da. Horretarako botoi edo switch batzuk erabil daitezke, haizagailua argia eta balbula eskuz aktibatu edo desaktibatzeko behar izanez gero. Mantentze plana. Inbernaderoaren funtzionamendu egokia bermatzeko aldizkako mantentze lanak egitea ezinbestekoa da. Hona hemen zereginak maiztasunaren arabera zailkatuta. Eguneroko zereginak. Sistemaren egoera orokora ikuskatzea, pek, haizagailua, argia, balbula. Temperatura eta ezetasun neurketak egoki jasotzen direla egiaztatzea. Eskuzko aktibazio botoiak funtzionatzen dutela frogatzea. Astero, 100 eta ezetasun zentzorearen irakurketak kalibratzea edo alderatzea balio esperimentalekin. Aireztapen eta berokuntza sistemaren funtzionamendua probatzea. Hilero, pekne erroreen erregistroak aztertzea. Seinale analogiko eta digitalak egiaztatzea. Balbularen aktibazioaren eraginkortasuna aztertzea. Urtero, pekren softwarea eguneratzea beharrezkoa bada. Instalazio elektrikoaren ikuskapen sakona egitea. Osagai nagusien haizagailua, argi sistema, zentzoreak, garbiketa eta konexioen estutasuna egiaztatzea. Mantentze lan hauek behar bezala eginez gero, sistema fidagarri eta jasangarri baten funtzionamendua bermatzen da epe luzera.